labia isetzeko instruzioek. Lehenengo, hau errobedie eskumara bialdu, topera, hortxe, topera. Da oin, gorrizeri emon bizako 15 segundu. 15 segundu irubiderrez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Solteu da beste 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Da hirugarrenetaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oin, arrizeri klak emon, eta isetute ikusten da. Vale? Isetuta dauenean, solteu txiskerue, solteu txiskerue, hori da arrizzi bakarrik, la txispa bekue, etxezu. eta oin, segiduen isetuko da. Ya está, isetu de. Vale? Gero, amatetako zurizeri emon. Baten. Da amatetan da. Da gero ezin isetu barriro, beste 10 minutu barru. Ordura arte ezin isetu barriro. Bai, minutu bi edo 3. Vale, hori de.